Kaixo, ongi etorria. Poliedroak aztertzen hasiko gera. Lehenengo jakin behar dugu noiz den poliedroa. Bere aurpegi guzti guztiak poligonoak direnean. Adibidez, hemen poligono bat dago, ikusten duzuen bezala, alde guztiak zer dira? Zuzenak. Ezta? Hemen beste poligono bat, orduan bere aurpegi guztiak poligonoz osatuta baldin badago, orduan poliedroa da. Eta hemendik aurrera bere elementuak ikusiko ditugu, aurpegiak, esan dugu zer diren, poligonoak direla, eta zer dira ertzak? Ertzak eratzen dira bi aurpegi elkartzen direnean. Aurpegi hau eta aurpegi hau elkartzerakoan, ze sortu da? Zuzenki bat, zuzen bat, ezta? Eta horrei deitzen zaio ertza. Eta hemen beste bi aurpegi elkartzen diren lekua ertza. Orduan, ertzak eta aurpegiak ulertuta, orain dator erpina. Hau erpin bat da. Eta nola eratzen dira erpinak? Hiru ertz edo gehiago elkartzen direnean. Hemen dago erpin bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Hemen adibidez, erpin hontan begira zenbat ertz elkartzen diren. 8. Orduan, 8 horiek osatzen dute erpin bat. Eta bitartean hemen, hirukoa dira, bat, bi, eta hemendik datorrena, hiru, ezta? Eta hemen beste hiru, eta beste hiru. Azken elementua diagonala da. Zer da diagonal bat? Bi erpin, baina ertz berdinekoak ez direnean, elkartzen duen zuzenkia edo zuzena. Adibidez, hemen dut erpin bat, hemen dut beste bat, orduan elkartzen duen zuzena hori diagonala da. Adibidez, hau eta hau elkartzerakoan beste diagonal bat sortzen da. Adibidez hemen, aurpegi honetan ezin dut diagonalarik egin. Jau behar dut erpin batetik beste batera. Orduan, hori ertza da, hau ertza da, ez da diagonala hau ere ez. Diagonala egiteko hartu beharko nuke adibidez hemen, eta egin hemendik honera. Hori bai izango litzakela diagonal bat. Eta honekin bukatzen dut. Ulertu dezuelakoan beste bat arte. Agur!